Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Arratsaldeon, dana gaude eta ordua bada, beraz, nahi zunean Karmele hasi egingo gera. Bai, lehenengo puntua, ondorengoak da onartzea 2017ko irailaren 26ko ohizko osoko bilkurakoa. Denak ados? Beraz, onartutzat ematen da. Bigarrengo puntua, alkatetza dekretu hauen berri ematea irailaren 1tik 30era. Hor daukazuten relazioa, beraz, kontu ematen da. Hirugarrengo puntua, ordenantza honen aldaketa 2018rako ordenantza orokorra, zergak eta udal zuzenbide publikoaren bestelako sarrerak kudeatzeko eta biltzeko. Gabon, hemen egingo duguna izango da, pentsatu duguna da igual, 3. puntutik dala lehenengo ordenantza orokorra, 10. puntu arte dala ordenantza, prezio publikoaren ordenantza, nik egingo detena izango da esposizio oso bat, eta egingo genukena gero izango zen banan-banan bozkatu. Espero dut egingo dudan esposizioa ulergarri izatea, zen dena batea, igual liosu xamar da. Egingo detena izango da, hasiko ginean adibidez 3. Gaizarrendan azaltzen den 3. puntuarekin, izango zen ordenantza orokorra, hemen egin duguna izan da, eman diogu ordenantzari estruktura berri bat, eta gaur egungo arautegira moldatu indegu. Horrez aparte baita ere jarri duguna da nire ordainketa edo mipago bezala ezautzen dana eta autolikidazioaren bidez ere ordainketa egitea. Hau izango zen 3. ordenantza edo ordenantza orokorra. 2. puntuan daukaguna da ordenantza ondasun higiezinen egineko zerga, kasuntan da kalean ezautzen dugun IBI bezala. Hemen azpimarratzeko edukiko genukena izango zen Euskal Herriko 4 lurraldetako batazbesteko KPI igoera egingo dela 1,7, eta berez zergatipoek hurrengoak izango dira. Industriala topean aurkitzen da 0,6 eta gainerakoa aurkitzen da 0,33 puntuan. Horrez aparte, famili bugarietan, obarietan balio katastrala maksimoa igo dugu 100.000 euro arte. Hau, Hirukide elkartetik proposamen bat egin ziguten, proposamen desberdinak egin ziguten, eta hien artean aurkitzen zen, orain hemen proposatzen duguna onartzea. Gero beste alde batetik baita ere, ohiko bizilekoa ez diren etxebizitzen errekarguan salbuespen berri bat sartzea proposatzen dugu. Eta da, inor erroldatuta ez dagoen etxebizitza horreko urteko urriaren 1tik aurrera bada, sujeto pasiboa eta martxoaren 31 baino lehen bertan norbait erroldatu bada, ez du errekargorik izango. Honekin nahi duguna da eginda, nolabait pertsonaren bat erosten baldin badu azaron etxebizitza bat eta paperat egiten ditun bitarten, urtarrian batean, bere etxea azalduko zen utxik bezala eta ez dago utxik eduki ez duna da denbora nolabait paperak egiteko. Orduan emango zitzaion denbora martxoaren 30 arte erroldatzeko. Gero pasako genuke 5. puntua, 5. puntuan daukaguna da trakzio mekanikoko ibilgailuen gainekoa, eta hemen proposatzen duguna da igoera ere 1,7 izatea, leheno aipatu izan dugun KPI-a, eta hemen baita ere obarien artean, Hirukide elkarteak eskatu ziguna zen 14 zaldi fiskaletatik pasatzea, 16 zaldi fiskalitatera pasatzea. Haiek kotxeak handiago dauzkate eta 14 zaldi fiskalak haien arabera gelditzen moxamar, eta onartu dugu, eta jarraituko zuten edukitzen joan den urtean zeukaten obaria 130-koa. Hemen ere baita ere Hirukide elkartetik beste proposamen baten zitzaigun, onartzea proposatzen duguna, eta izango zen bereziko famili ugarietan, hau da nolabait 5 seme-alabe baino gehiago dauzkatenak, haien obaria pasatzea 130-tik 150-a. Eta hau ere proposatzen dugu baita ere plenoan baiezkoa edo onartzea. Eta aurten sartu duguna da, ibilgailu ibideroaren kasuan 150-ko obaria edukitzea, gehienez 2 urtez matrikulazio egunetik kontatzen. Kasu honetan, egin nahi duguna edo proposamen honekin, sustatu nahi duguna da ibideroaren erabilpena inguru girorik kalte gutxiago egiten diolako.
hau izango zen 5. ordenantzan proposatzen duguna. 6. ordenantzara pasatzen baldin bagea, hau da ezautzen duguna izioa bezala, eta hemen luzatzen dituguna dira bi proposamen. Alde batetik autolikidazioa erabili ahal izatea, eta beste alde batetik zerga ekitatea ondorengo izatea. Eta hemen ordenantzatan azalduko zen testua izango zen hurrengoa. Udalerrien barruan edozein eraikuntza, instalazioa edo obra egiteagatik, horretarako obra edo hirigintza lizentzia jasotzea exigitzen denean, lizentzia hori jaso edo ez, edo erantzukizunezko aitorpena edo aurretiazko komunikazio aurkeztu beharra dagoenean, baldin eta lizentzia ematea edo kontrol jarduera egitea, zerga aplikatzen udalari badagokio. Honekin egin nahi duguna da lehen, edo orain arte idatzita azaltzezana, hobeto azaltzea, garbiagoa eta beteagoa izatea. Pasatzen baldin bagea 7. ordenantzara, kasu honetan daukaguna da hirilurren balio gehikuntzaren gainekoa denak ezautzen duguna plusbalia bezala, hemen batzordearen proposamena hurrengo izango zen. Hiri izaerako lurren balio gehitzearen zergatipoa 1,7 izatea, beste kasutan guztian bezala, eta hori da ingo genukeen proposamen bakarra. 8. puntuan edukiko genukena izango zen zerbitzu publikoak eskaini eta jarduerak burutzeagatik tasarena. Hemen kasu hontan, hemen proposatzen dugu baita ere igoera 1,7 izatea, hondakinen tasa izan ezik, hemen azkeneko urte hontan bezala, proposatzen duguna da igoera 1,5 izatea, eta horrela pixkanaka dagoen defizita lortzen dugu txikiagotzea. Horrez aparte, aldaketa estruktural batzuk eman dira, eta adibidez jartzen baldin badugu, izango zen, establizemenduak irikitzeko baimenak aztertzen baldin badugu, leheno eranskin bakar batean zegoen, eta indeguna da, bi azpieraskinetan banatu inditugu. Batean azalduko zian baimena behar duten jarduerak, eta beste alde batetik aurretiazko komunikazio jarduerak. Hau behar baldin bada interbentziotan garbiago gelitzea gauzak, eta baita ere igual kanpotik etortzen dana jakiteko ze nun kokatzen den edo aurretiazko komunikazio baten edo lizentzia, eta behintzat argigo utzi gauzak. Pasatzen baldin bagea, 9. puntuan, hemen edukiko genukeena izango zen, jabari publikoaren erabilera pribatiboari eta aprobetxamendu bereziari dagokion tasa. Hemen ere proposatzen duguna da igotzea beti bezala KPIa, 1,7, eta beste alde batetik proposatzen dugu ez ordaintzea tasa hauek, hurrengo bi baldintza betetzen dituzten taldeak. Estatua, autonomia erkidegoak eta udal entitateak, udal jabariaren erabilera partikularra edo aprobetxamendu bereziarengatik zuzenean ustiatzen dituzten komunikabideetako zerbitzu publikoen aprobetxamenduengatik eta zuzenean herritarrei segurtasun edo defentsari interesgarriak zaizkion guztiengatik. Eta hurrengo salbuespena egongo zen, onura publikokotzat jotako fundazio eta elkarteak naiz interes orokorreko helburuak lortu asmo dituzten gainera entitateak baldin eta Eusko Jaurlaritzaren edo Tolosako udalaren erroldetan hala ageri badira. Edo ikastetxe publikoek edo hezkuntza itunetara bildutako ikastetxe pribatuenak udal jabariaren erabilera partikularra edo aprobetxamendu berezia egiteagatik baltzuaren xedeari dagokion ekintzaren bat egiteko. Eta azkenaia bukatzeko edukiko genukena izango zen 10. izango zen prezio publikoarena, eta hemen ere proposatzen duguna da igoera izatea KPIarena, 1,7, eta beste alde batetik proposatzen da baita ere txuletaren otorretako txartela 45 euro izatea bezabarne, eta proposatzen da baita ere kentzea udal garraio zerbitzua konzesionarioak tarifa jartzen baitu eta prezio publikoaren izaera ez duelako. Hauek izango zian, azkenean 8 ordenantza hauetan gu proposatzen ditugun aldaketak, eta orain banan bozkatu beharko genituzkenak. Ordenantzei dagokionen azkenen Begoñak hasieran aipatu duen bezala urteroko proposamenaren aritik dator, orokorrean 1,7ko igoera jasate dute zerga eta tasa guztik KPI-ai dagokiona, eta gero hondakin bilketagatik 1,5ko igoera. Aurten bai, gehitze zaie hirukide elkarteak indako ekarpenak eta ekarpen teknikoak edo legezala egin beharrekoak. Beraz, zentzu hortan ez daukagu eragozpenik eta ordenantzei aldeko botoa emango jau.
Alare batzorden aipatzen aitu ginen bezala, hemen ere kezka adierazi nahi deu hondakin bilketagatik udalari sortzen ari zaion defizitoi, historikoki izan duen defizitoi, areagotzen ari delako. Aipatuzun bezala, 5% igoera proposamen honen helburua gastu eta sarreren parekatzearekin dator, baina ikusten nahi geha, eta pixka aipatu genuen bezala batzorden oso urrun gelditzen nahi zaigula parekatzea, hau da, herritarrek zerbitzu honengatik ordaindu behar dutena ordaintzea. Eskualdean ematen nahi dira pausok, zenbait herritan, hau da, herritarrak izan ditezen zerbitzu horrengatik guztia ordaintzun dutenak, eta nahiz eta helburua hori izan esandakoa. Oso urrun gaude eta gainera defizita iaztik honea areagotu da. Orduan, pentsatzen deu, eta aipatu bezala, hondakin sistema beak behar dula alako hausnarketa bat eskatzeu, iazko datuk dauzkeu guk azkenak, 160ko sailkatze tasa zeukan Tolosak, ez dakitu hain nola egongo gehan edo ez, ze azkenen horrek dakarki gastu areagotzea eta horrek dakarki udalaren defizita handitzea. Orduan, pentsatzen deu zentzu hortan, nahiz eta gaiarekin erabat lotuta ez egon, halako hausnarketa bat beharko lukela eta hitzeitea. Lorekin dauko aipamenaren arira, egia da zerbitzuak, hondakin bilketan zerbitzuak daukan kostua estaltzea tasarekin, oso helburu zaila dela, ez? Zerbitzua kostu handia daukalako, izango da, udalak ematen duen zerbitzu garrantzitsuenetariko bat. Eta horri lotuta baita ere, aurreko astean izan gendulako, eskualdeko beste hainbat alkatekin horrelako bilera bat, badago mai gainean, historikokin ikusten beste gai bat askotan aipatzen dela eskualdean, eta da, tasa unifikatzearena herri guztien artean, ezta? Hau da, Tolosan bizi, Ibarran bizi edo Leaburun bizi, tasa berdina ordaindu behar izatea, ez? Bakizute ahalmena udaletxe bakoitzarena dela, tasa erabakitzearena, eta hori baita ere horrelako erabaki bat hartzea beste eskualde batzutan hartuta baldin badaukate ere oso zaila dela, ez? Baina hor gaiok egia esan asko errepikatzen dira urtero eta hor daude mahai gainean. Bale, bozketara pasako gara. Beraz, ados daudenak 3. puntuarekin, beso altxan, denak ados, onartutzat gelditzen da. 4. puntua, ondasun higiezinen gaineko zergaren ordenantza, alde daudenak. 5. puntua, trakzio mekaniko ibilgailuen gaineko zerga ordenantza, ados daudenak. 6. puntua, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergan ordenantzan alde daudenak. 7. puntua, lurren balio gehikuntzaren gaineko ordenantzaren alde daudenak. 8. puntua, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduerak burutzeagatik tasaren ordenantzaren alde daudenak. 9. puntua, jabari publikoaren erabilera pribatuari eta aprobetxamendu bereziari dagokion tasaren ordenantzaren alde daudenak, beso altxa. Eta 10. puntua, prezio publikoen ordenantzaren alde daudenak, beraz, aho batez gelditzen dira onartuta. 11. puntua, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena, hor daukazuta ogasun batzordeko diktamena, orduan faktura bat agertzen da hor 2016ko ekitaldiko faktura datarekin, eta beraz, itxitako ekitaldi faktura horien onarpena, ados daudenak, beso altxa, denak ados, onartutzat ematen da. 12. puntua, dekretu hauen berri ematea, transferentzia kreditua, kreditu gaikuntza eta kreditu gehigarrien dekretuek kontu eman besterik ez da. Beraz, plenoa jakinaren gainean gelditzen da, dekretu hauek eman direla. Esplikatu nahi badezu? Karmelek esan duen bezala, hemen aukasuntan ez da bozkatu behar, egin behar duguna bakarri da plenoari jakinaraztea.
Kasu honetan dauzkagu 3 kreditu aldaketa, 11, 12 eta 13. 11. kreditua da transferentzi kreditu bat, nun hemen azpiegituren mantenimendurako, mantenimendutik barkatu 4.000 euro pasatzen dira ingurumen jarduera aurre egiteko, eta kasu honetan da Jurramendiko baratzaren txabola teilatua konpontzeko. 12. kreditu aldaketa izango zen gaikuntza modalitatekoa, kasu honetan aurre ikusita zegoen aparte jaso izan ditugu 17.754 euro, Eusko Jaurlaritzatik jaso izan ditugu 4.454 euro gizarte zerbitzura pasako dienak, eta Gipuzko Foru Aldunditik 13.300 euro berdintasun saiera pasako direnak martxan dauden 2 proiektu laguntzeko edo jorratzeko. 13. kreditu aldaketan izango zen gehigarri modalitatekoa, eta hemen edukiko genituzkena izango zen 34.272 euroak finantziatuko dienak erakinetatik alkateak duen eskumena erabiliz. Kasu honetan, diru banaketa izango zen 5.000 euro erabiliko genituzke Oriaburutxean kogorkina jarri behar den lekuan komunikaziorako, bestalde batetik edukiko genituzke Santa Mari Elizako bisita gidatu hartarako erabilidea 1.845 euro, eta gero feritan, azoketan jarduera berriei aurre egiteko 3.912 euro, eta hemen barne jarduera berri bezala saltzezian, Sagardo Fest, Euskal Herri Unibertsitateko udako ikastaroa, non eman nintzen azoka eta egungo gizarte urbanoaren beharrak, eta bar. Jaietan aplikatuko dira edo erabiliko dira 17.961 euro pabelloi baten alokaiurako. Eta beti izango zian 11, 12 eta 13. kredituaren aldaketak. 13. puntua 2017-14 kreditu gehigarriaren hasierako onarpena, egonkortasunaren txostenaren jakinarazpena. Hemen proposamena bozkatu baino lehen jakinaren gainean egon behar zarete kontu bati buruz. Hau da, kreditu aldaketa bat egiten denean aztertu behar dira bi helburu. Bat da aurrekontuen egonkortasuna, eta beste bat da aurrekontua, finantzen iraunkortasuna. Kasu honetan, administrazioa izaera duten entitateen betetzen dute finantzen iraunkortasuna, baina ez dute betetzen aurrekontuen egonkortasuna. Arrazoia da, diruzaintzako gerakina erabilia denez, orduan komunikazio honekin nahikoa da plan finantzero ordezkatzea, eta aztertuta gaur egungo egoera, esan dezaket Tolosako udaletxeko eta administrazio izaera duten entitateen egoera iraunkorra dela, eta honekin nahikoa dela hau onartzeko. Beraz, alde daudenak. Denak ados. Karmele, Bai? egonkortasunen txostena, baina egin ez deguna da 14. kreditua aipatu. Bai, hori da, boskatzen dena, bai. Hori da, hori ez naiz enteratu. Bai, kreditu gehigarriaren hasierako onarpena. Denak ados agertu zeate, Bale. 14. puntua, onartzea 2017ko diru laguntzen eranskina aldatzeko proposamena. Orduen hor, diktamena ikusten dezutenez, erabilera lan munduan ataletik 7.300 euro ateratzea diktaminatu da, eta nominatibo bezala izendatzea Tolosanko elkartearentzat euskararen erabilera plangintza aurrera eraman dezan. Eta beste puntuan, nazioarteko diru laguntzak ataletik 7.055 euro ateratzea diktaminatu da, eta nominatibo bezala izendatzea Euskal Fondoa erakundearentzat. Ados daudenak, bezbaltza, denak ados. 15. puntua, kontu ematea 2007ko aurrekontuaren exekuzioari buruz.
Bueno, da kontu ematea, beti egiten den bezala. Orduan, jakinaren gainean gelditzen da plenoa. 16. puntua, Tolosako EH Bildu alderdiak aurkeztutako mozioa kalitatezko autobus zerbitzu baten alde murrizketarik ez lelopean. Gero beste bat, alternatibo gisa, EAJak aurkezten du. Beraz, prozedura da betikoa, Bildukoa irakurri ingo deu, bozkatu ingo deu, eta gero, EAJkoa bozkatuko deu. Bilduk aurkeztutako, lehenengo Bilduk aurkeztutakoa irakurri ingo deu. Gipuzkoako aldizkari ofizialean 2017ko irailaren 7an bidaiaren garraio erregular iraunkorreko zerbitzu publikoa Tolosa N1 eta Buruntzaldea eta Donostiako loturak izenekoa argitaratu zuen. Argitaratutakoaren arabera, onartutako aurreproiektua jendaurrean erakutsi zen hilabeteko epean. Epe horretan, edozein pertsona edo entitateek egoki iristen dituen alegazioak egitea zuen aurreproiektuari. 2017ko urriaren 6an foru aginduaren bidez, ebatzi zuen luzatzea 2017ko urriaren 23ra arte alegazioak eta oharrak aurkezteko epea. Agerikoa da, zerbitzu honen esleipena ez dela egin kontuan edukita herritarrei zor diegun errespetua eta ez dela konpontzen zuzenketa batzuekin. Berriro atera behar dela, aldez aurretik kontuan edukita eragile guztiak, hau da, udalerriak, sindikatuak eta erabiltzaileak. Esan, martxan dagoen zerbitzuaren esleipenaren antolaketa, burutu zenean parte hartze prozesu sakon bat sustatu zela Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik. Horrela, herriz herri, erabiltzaile eta udaletxeetako iritzi eta beharra jasoak izan ziren, bai ordutegi zein ibilbidearen egokitzapenak kontutan hartzeko helburuz. Autobus zerbitzu honek 50.000tik gora Tolosarrari eman dio zerbitzu 2016an urtean eta urtez urte erabiltzaile kopurua igotzen doa, 2% batean hain zuzen. Hori dela eta ulergaitza egiten da zerbitzuen murrizketa hau egin nahi izatea. Tolosaren kasuan murrizketa hauek oso esanguratsuak dira. Donostiara doazen zuzeneko zerbitzuen maiztasuna 30 minututik 60 minutura pasatzen baitira, eta egunean zehar 33 izatetik 18 izatera pasatzen dira. Hori gutxi ez, eta lehen ordutan unibertsitatera doazen 8 zerbitzuetatik 4 desagertzen dira, gazteak unibertsitatera joateko aukerak murrizten. Esan gabe doa, aurre ikusten diren zerbitzu murrizketak ez direla onargarriak, ikuspuntu ekonomizista batetik ezarrita daudelako, eta ez duela kontuan edukitzen herritarren beharrak mugikortasun jasangarriaren ikuspuntutik. Mozioa. Tolosako udalbatzak eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari bertan behera utzi dezala Tolosa N1 Buruntzaldea eta Donostiko loturak izeneko zerbitzuaren esleipena. Tolosako udalbatzak eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari ireki dezala prozesu bat sindikatuekin, erabiltzaileekin eta inplikatutako udalerriekin zerbitzu berriro esleitzeko aldera. Orain, EAJak aurkeztutako mozioa, Gipuzkoako aldizkari ofizialean 2017ko irailaren 7an bidaiaren garraio erregular iraunkorreko zerbitzu publikoa Tolosa N1 eta Buruntzaldea eta Donostiako loturak izenekoa argitaratu zuen. Argitaratutakoaren arabera onartutako aurreproiektua jendaurrean erakutsi zen hilabeteko epean. Epe horretan, edozein pertsona edo entitateek egoki iristen dituen alegazioak egitea zuen aurreproiektuari. 2017ko urriaren 6an foru aginduaren bidez, ebatzi zen luzatzea 2017ko urriaren 23ra arte alegazioak eta oharrak aurkezteko epea. Autobus zerbitzu honek 40.000tik gora Tolosarrari eman dio zerbitzu 2016garren urtean, eta urtez urte erabiltzaile kopurua igotzen doa 2% hain zuzen. Tolosaren kasuan murrizketa hauek oso esanguratsuak dira. Donostiara doazen herrien arteko autobus zerbitzuen maiztasuna 30 minututik 60 minutura pasatzen baitira, eta egunean zehar 33 izatetik 18 izatera pasatzen dira. Hori gutxi ez, eta lehen ordutan unibertsitatera doazen 8 zerbitzutatik 4 desagertzen dira. Hori horrela ondorengo mozioa proposatzen dugu onartzeko.
Bat, Tolosako udaleko osoko bilkurak mugikortasuna eta lurralde antolaketa sailari eskatzen dio Tolosaren konektagarritasuna bermatzeko Donostiarekin eta Buruntzaldea osoarekin hiri arteko autobus zerbitzuaren bitartez arreta berezia eskainita puntako lanorduei eta eskola orduei eta zerbitzuak udalerriko eta Buruntzaldea osoko biztanleen benetako mugikortasunarena egokituta. 2. Aurreproiektu honek eragin negatiboa sortarazten duela Tolosarengan eta eskualdeko herritarrengan. Gainera, aldez aurretik ez zaie honen berri eman eragindako udalerriei. 3. Garraio publikoaren azterketa sakona egin artean mantendu ditzala orain arteko zerbitzuak. 4. Tolosako udaleko osoko bilkurak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio alegaziopean egindako ekarpenak kontuan hartzeko. Tolosaldean lurralde busen zerbitzua hobetzen jarraitzeko baliagarriak izan daitezke eta. Bueno, arratsaldeon. Guk aurkeztu dugu mozioan kontra EAJak beste mozio bat aurkeztu du, ulertzen dut EAJak PSrekin adostua duela aurkeztu duten testua. Eta guk argi eta garbi adieraziko dugu, hemen mahai gainean eta gaur mozio honetan agertzen diana murrizketak dira. Eta murrizketak agertzen dian neurrian gure ustez, Euskal Herria Bilduren ustez, onartezinak dira. Onartezinak sakonean zerbitzu publiko bati murrizketa oso handiak ezartzen zaizkiolako, baina zerbitzu publiko efiziente bati jartzen zaizkio murrizketak, erabilia dan zerbitzu publiko bati ezartzen zaizkio murrizketak, urtez urte erabiltzaile kopuruak irabazten edo handitzen dijoan zerbitzu publiko bati ezartzen zaizkio murrizketak, eta gutxi gora bera 40.000-tik gora Tolosarrek behin edo bi aldiz edo sarri erabiltzen duten zerbitzuari ezartzen zaizkio murrizketak. Sakonean ez gaude ados murrizketak jende askoren eta jende askok erabiltzen duen zerbitzu bati kalte egiten diotelako, kalte zerbitzuari eta kalte pertsona hoien eguneroko bizitzari. Eta formetan ere, iruditzen zaigu, esperpento bat izan dela Foru Aldundiak egin duen eta erabili duen era. Esperpento bat, udalak ez omen dezuelako jakin izan, boen publikatu izan den arte, inorri ez zaiolako jakinarazi honen berri ez zaio eman publiko egin den arte, eta azken finen, herriari eta herriei bizkar emanez eman den edo hasi den prozesu bat delako murrizketa guzti hauena. Murrizketak, gainera, ez dira nola nahikoak, hau da, 33 autobusatik 18ra jesten dira zuzeneko zerbitzuak, lehen orduan, hau da, unibertsitatera, ospitalera juten dian, eta jendez lepo dauden autobus horietatik 8tik 4 jesten da zerbitzua, kalte nagusiena asko eta gazte askori, kotxeik ez daukaten gazte askori, eta mugikortasuna autobus zerbitzu honen bidez bermatu bat duten gazte horiei eragiten die. Orduan, formetan izan da esperpento bat nola egin dian gauzak. Mozio honen bidez, belarretik tiratzea eskatzen edo eskatu beharko luke Tolosako udalak, Foru Aldundian dagokion departamentu eta dagokion buru edo kargu politikoari. Belarretikan tiratzea. Formetan ez diralako gauzak horrela egiten, eta sakonean murrizketa hauek ulergaitzak direlako, segurazki ikuspegi ekonomiko batetikan ere. Baina zerbitzu publikotaz hitz egiten ari ganen, ez gara mugatu behar ikuspegi ekonomiko batera soilik, baizik eta zerbitzu publikoak zerbitzuak dira eta publikoak dira. Eta herritarren mugikortasuna bermatu behar dute. Eta herritarren mugikortasuna bermatzeko defiziterioak ere izatea dute. Eta segurazki, zifrak ez ditut ikusi, baina zerbitzu honen erabilera ikusita, bildurra ematen dit, etorkizun batean hau egiteko kapazitatea eta gaitasuna eta adorea balin badute, zer ez duten egingo Tolosaldean herri txikietara egun eskaintzen den zerbitzu horrekin.
Gainera, zerbitzu hau aurreko legealdian, Martin Garitanaren aldun nagusi izaren aldian parte hartze prozesu sakon baten bidez indartu zen eta sakondu zen, erabiltzaileei, herriei galdetzen noiz eta zeintzuk zian gehien behar izaten zituzten orduak. Eta murrizketa hauek aldiz justo kontrako bideai ekin diote. Hau da, garai hartan publikoki eta parte hartze prozesuen bidez zerbitzuak implementatu ziren eta orain atzeko batetik murrizketak datoz. Justo kontrakoa bizentzutan. Horregatikan ezin dugu onartu. Eta ezinbesteko ikusten dugu irailaren 7an publiko egin zen dekretu hori edo ez dakitze lege formato izango duen, etetea, hau da, etetea martxan jarri den prozesu hau ezinbestekoa ikusten dugu, eta berria martxan jarri aurretik, herritarrekin aurreko legealdia martxan jarri zen prozesu bera garatzea. Eta ulertzen dut, lehenago edo adosten saiatu izatea eta mozio alternatibo hontan zenbait keinu guri egitea, zuekin batea adostu nahi horretan. Murrizketa hitza aipatzen da, ongi, baino erabat etereoa iruditzen zaigu zuek aurkeztu duzuen mozioa. Eta ulertzen dugu ze EAJ eta PSE dira momentu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren ardura politikoa dutenak eta ondorioz hau martxan jartzearen ardura duzuenak. Eta ulertzen dugu, inkomoda izan daitekeela, etetea edo hemendikan zuen alderdikidei eten behar izatea edo gaizki egin dutela edo belarretik tira behar zaiela esatea. Baina hemen, uste, Tolosarren interesan alde guztio gaudela eta zentzu horretan dagokigula guri, herriari, udaloni esatea gauzak ez dira horrela egiten, zerbitzu murrizketa hau ez dugu onartzen, eta horregatikan adostea edo bat egitean guk planteatu dugun, Euskal Herria Bilduk planteatu duen mozioa. Ze zuen mozioan nik sentitzen dut, baina eske lehenengo puntuan 5 lerrotako esaldi bakar horri ez dut ulertzen. Eta hala dio, Tolosako udaleko osoko bilkurak mugikortasuna eta lurralde antolaketa sailari eskatzen dio Tolosaren konektagarritasuna bermatzeko Donostiarekin eta Buruntzaldea osoarekin hiriarteko autobus zerbitzuaren bitartez arreta berezia eskainita puntako lanorduei eta eskola orduei eta zerbitzuak udalerriko eta Buruntzaldeko osoko biztanleen benetako mugikortasuna egokituta. Nik ez dakit zer esan nahi duzuen. Hain zaila alda martxan jarri duzuen prozesua eten beharra dago, gaizki egindalako, murrizketak suposatzen dutelako, eta hemendikan aurrera prozesua esleipen hau martxan jartzeko aurrez jarri zen parte hartze prozesu bera garatzea, hoi eskatzea 2 esaldi dira, ez dira 5 eta puntu gabekoak. Orduan, ulertzen dut, inkomodoa dela, baina momentu honetan, gure herritarren eta gure interesen alde eta Tolosaren interesen alde, tokatzen zaiguna da, belarritik tiratzea Gipuzkoako Foru Aldundian erabakia hartu duen ardura politikoa duen horri. Eta horretarako gure mozioa aurkeztu dugu. 2 hitzetan, gu gurea aurkezten dugu, gurea babesteko, eta zuena irutzen zaigu dela, gurea guri, ea goixo aldatzen dugu, baina zuen mozioan inungo momentuan ez esaten etetea eta planteatzen dena mantendu ditzala orain arteko zerbitzuak garraio publikoan azterketa sakona egin bitartean, dena da ahalerak eta gogoak. Ez, iruditzen zaigu, belarretik tira bartzaiela, tiren alderdikoak izan da, mundu guztiak egin ditzazke gauza gaizki, baina dagokiguna guri dela, gure herritarren interesa defendatu eta esatea, ez. Horrela, ez. Horregatik gu gurea defendatuko dugu, iruditzen zaigulako gauzak argi uzten ditula, eta momentua eskatzen dela, eta herritarrek eta zerbitzu erabiltzen dutenek eskatzen dutela argi eta garbi hitz egitea. Eskerrik asko. Lehenengo eta behin esatea guk ez degula mozioa aurkeztu kontra egiteko, baizik eta alternatiba bat jarri deula mahai gainean, nolabait adosteko modua zen kontua zela pentsatzen genuelako, ez? Sakon-sakonean, Ibaiek pixkat argitu du, baina sakon-sakonean desadostasun bakarra izan da etetearena, ez? Orain arte emandako pausoak etetea ezinbesteko baldintzatzat jotzen duzuelako. Eta, egia esan, alegazio epea luzatu baldin bada, orain arte aurreproiektua boletinean, Gipuzkoako boletin ofizialean argitaratu ondoren luzatu baldin badute, posible dalako luzatzea,
partaidetza prozesu hori gauzatzea, eta daukagun helburu hori betetzea etena izan gabe. Orduan hori izan da, zuen baldintzatako bat adostasunatara ez iristeko. Bestela, mozioaren edukian, erabat bat gentozen, 3 alderdia gainera. Uste dut, Ibaiek esan du, baina nik errepikatu egingo dut, aldaketa egiteko Foru Aldundiak eta bereziki mugikortasun sailak erabili duen modua ez da zilegizkoa. Are eta gehiago Foru Aldunditikan beti luzatzen dianen mezuak gobernantza eredu onaren eredu horren baitan, ez? Tolosako udalak gobernantza on horretan sinisten du eta gainera aplikatzen saiatzen da. Beraz, horrelako aldaketa potolo bat egitea autobuseko zerbitzuan, garraio publikoaren zerbitzuan, zuzenean, boletinean argitaratuta eskualdeko udalerriei argibiderik eman gabe, ez da zilegi. Horregatik egia da, guk ez gendula jakin Gipuzkoako Foru Aldundiak nolabaiteko oharra pasa zigulako, baizik eta bereziki nik jakin izan nun 3 alkateak telefonoz ohartarazi ninuelako. Behin boletenian argitaratuta, alegazio epe barruan geunden, baina etzean denbora gehiegi ere gelditzen. Eta Tolosako udalak alegazio, nik uste dut, ondo fundamentatutako alegazio bat aurkeztu genuela, pixkat Ibaiek aipatu ditun kontu horiek aipatzen, ezta? Beraz, hori luzatuta dagoeneko alegazio modura Foru Aldundira dagokion sailera. Egia da, ikusita, nolabait alegazioak aurkezten ari zirala eta herrietako deserosotasuna gaiaren aurrean, sailak erabaki zuela alegazio epe hori ere luzatzea. Nik uste dut aukera badagola hasitako prozesu horren baitan nolabaiteko zuzenketak egitea. Nik uste dut ez dezuela nahi izan adostasunera iritsi. Ez dagoela sakonean beste ezer, esaten ditugun gauzak, eta zuek aipatu dituzuenak alegazioan esaten dira, ez? Irakurriko dut alegazioaren azkeneko aipamena, ez? Azaldutako guztia aintzat hartuta uste dugu kalte nabarmena eragiten diela Tolosako eta Tolosaldeako bizilagunen interes orokorrei, erabilera orokorreko bidaiaren errepideko garraio erregular iraunkorreko zerbitzu publikoaren emakidaren aurreproiektuak. Era berean, ez da egin azterlan zehatzik planteatutako neurri horiek egiaz zer eragin izango duten jakiteko, eta tartean diren udalek, enpresak eta kolektiboek ez dute parte hartu aurreproiektua mamitzeko prozesuan. Beraz, hori guztia kontutan izan da, Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko eta lurralde antolaketako sailari eskatzen diogu berriro azter dezala proposamena eta ez ditzala murriztu maiztasunak eta geltokiak. Izatekotan lehendik daudenak manten ditzala eta horrela badagokio gehiago jarritzala. Gipuzkoan garraioaren egoerari buruzko azterlan zorrotza eta zehatza egiten den artean, beti ere, tartean diren kolektibo guztien iritzia jasota. Hori guztia, dudarik gabe, herritarren mesederako izango da, eta oro bat, ezinbesteko urratsa, Tolosaldeko udalerriak elkarren artean eta Donostiarekin lotura dituen garraio sistema publiko kalitatezkoa eraginkorra arina eta azkarra lortzeko. Horrela, finkatuko ditugu lurraldearen ardatzak eta sortuko dugu komunikazio sare egoki bat eskualdei bultzada emateko eta probintziaren egiazko ardatz dinamizatzaile ekonomiko eta soziala izateko. Hori bidalita dago Foru Aldundira. Beraz, kontua ez da deseroso sentitze gehala, alderdi berdina dala, ez dala. Hemen egiten nahi geha lan administrazioari tokatzen zaio zerbitzu publikoak bermatzea, eta hori da udal honek egiten duela alderdiko ikerietan erori gabe. Hain ados baldin bagaude eta hain gauza behera esaten nahi baldin bagea, ez dut ulertzen guk, hemen mozioa guk aurkeztu dugu, zergatik hartu duzuen lana kontramozio bat egiteko. Ez dut ulertzen, hain berdina baldin bada eta hain gauza antzekoak esaten nahi baldin bagea eta ados baldin bagaude, ez da zuela lan hori hartu. Eta administrazioa esaten duzu, baina administrazioak behe lan administratiboak egiten ditu, baino, erabaki politiko batzuk daude atzean, eta hau, erabaki politikoa da. Eta hemen, erabaki politikoa hartzen dugu, eta zuek hartu zu erabaki bat, kontramozio bat aurkezteko. Eta ez ala kontramozioa, zuena bozkatuko da, zuena onartuko da, eta gurea ez. Hau da, bat
edo beste. Horregatik da kontra mozioa. Eta berriro diot, hain berdinak balira ez ulertzen zergatik sartu dezuen zuek zuena. Gurea bozkatu besteik ez zenuten edo hasten ditu. Hoxe, Bai, ondo dago ez. Aipatu dut zein zan desadostasuna eta zan prozesuaren etena eskatu dezutelako baldintza ezinbesteko bezala. Eta guk pentsatzen dugulako ez dela eten behar prozesua behar bezala egiteko. Badala aukera beste era bat egiteko. Beraz, EAJ, PSOE, mozioa alde daudenak, beso altxa, abstención, kontra. Beraz, aurrera ateratzen da mozio hau. Hurrengo puntua, adostasun batera iritsi da Kataluniako mozioan, beraz, 17. puntua, mozio bat bateratua aurkeztu da EAJekin. Honela dio mozioak, Kataluniako parlamentuak independentziaren adierazpena egin eta gero, erabaki historiko horrek Kataluniarentzat duen garrantziagatik eta baita Euskal Herriarentzat ere duen esanahiagatik, udal honek honakoa adierazten du. Bat, aitortza, errespetua eta afektua erakutsi nahi dizkio Kataluniako Errepublikari. Bi, exigitzen du Kataluniako herriaren borondatea errespetatzea, zeina behin eta berriro hautestontzietan modu demokratikoan adierazi den. Hiru, zorionak ematen dizkie Kataluniako herritarrei, gizarte eragilei, erakundeei eta alderdi politikoei, eta modu berezian azken urteetan giza eskubideak, bakea, demokrazia eta askatasuna defendatuz izugarrizko ausardia eta konpromisoa erakutsi duten hautetsi guztiei. Eredu dira guretzat. Lau, aldarrikatu nahi du estaturik gabeko nazio guztiek euren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea. Horregatik, eskatu nahi die Euskal Alderdi politikoei akordio batera iriz daitezela eskubide hau legebiltzarrean eztabaidatzen ari diren autogobernu ponentzian jasotzeko. Bost, zeharo deitoratzen du Espainiako Senatuak Konstituzioaren 155. artikulua indarrean jarri izana herritar katalanek eta beren ordezkariek hartutako erabaki demokratiko bat bertan behera usteko helburuarekin. 6. Onartzen du adierazpen hau Kataluniako Generalitatera, Kataluniako Parlamentera eta Kataluniako independentziaren aldeko udalerrien elkartera igortzea. Gabon guztioi. Alderdi sozialistatik elkarrizketa politikoan negoziazio eta paktoren bidea defendatu dugu eta definitzen jarrituko dugu guztion berezitasunak, askatasunak eta eskubideak bermatzeko. Egun hauetan gertatutakoa elkarrizketarekin ez lirateke gertatuko ez. Ez PP-tik eta ez da Kataluniako gobernetik egon zen elkarrizketako borondatea. Puigdemontek aukera eduki zuen 155. artikuluaren aplikazioa gelditzeko, benetako hauteskundeak konbokatzea bakarrik eskatzen genion. Ez zuen egin, bere gizarte usturakin jarraitu nahi izan zuen, bermegabeko referendum ilegal baten emaitzak ezarriz eta independentziaren aurkako jendeari inposatuz. Abenduaren 21. hauteskundetan, Kataluniako biztanleek aukera edukiko dute benetako hauteskunde autonomikoetan parte hartzeko, berme legal eta politikoko guztiak dituzten hauteskundetan, nun ere alderdi independentistek bere aitortza eman dute. Mila esker. Arratsaldeon, indela hilabete, pasatxo, hemen girauntan bertan izan ginen eztabaidan, Kataluniako auzia, eta udal batza honek erabaki zuen elkartasuna adieraztea Kataluniako prozesuari. Eta ikusia izan genuen bezala, Carme Forcadelek bialduzi gutuna medio, asko eskatu ziguten jarrera gura, ezta? Geunden, okerez bano, irailean, 26 batean, urriaren batekaren aurreko aste batean, eta gero batzuk lekuko izan genuen urrian batean Katalunian ze gertatu zen. Eta bi gauza nabari agertu ziren batetik, herri baten borondade baketsu eta demokratikoko bat bere iritzia urnen eta botoen bidez ematekoa, eta bestetik, indarra, ukazioa eta beldurra besteik ezagutzen ez duen gobernu baten erantzuna
jendea erasoz, gazte, zahar eta ume, eta nolabait eragotzi nahian herri batek bere borondatea libreki eta demokratikoki adieraztea. Egun hartan erakutsi zuen Kataluniako herriak bere baitan duen indarra, bere helburua lortzeko duen kemena eta bereak bide demokratiko eta baketsuak jokatzeko duen indarra. Nolabait esatearren, izan zen erresistentzia baketsuaren adibide zoragarri bat. Eta hala sentitu nuen, ni behintzatan nintzenean lekuko eta arantz sentitu zuten baki beste batzukan egon ziela eta pesatzut berdintxu sentitu zutela. Zer izan zen Espainiako gobernuaren erantzuna? Zer izan zen Espainiako erakunde nagusien erantzuna? Lehenoko leputik burua. Mehatxua, beldurra eragitea eta elkarrizketari uko egitea. Zer gogoratu egin behar dugu, ez dakit zenbat bider, eskaini zion Carles Puigdemontek, Mariano Rajoyri, benetako elkarrizketa bat irekitzea, ez paretak baten kontrako elkarrizketa bat irekitzea. Ze horixe besteik ez zuen Mariano Rajoy nahi. Bai, egon naiz, itzin dut, baina nereaekin aurreatea denez. Hor ikusi zen beste behin, zein da parean Kataluniak eta Euskal Herria daukagun estatua. Hor ikusi zen beste behin, Espainiaren ikuspegi zentralistena, atzerakoiena eta autoritarismoaren mugituta dagona. Dibertsitateari bizkar ematen dio munduaren kosmobizioa. Tamalez, Espainiaren bizio imperiala, haindik pesatzute guzkia ez da lehinez jartzen Espainiako lurretan. Mentalidade hori, hau da, gaztelaren kosmobizio itxia. Tamalez, Espainiako abertzaleen, eta nik ez daukate zer Espainiako abertzaleen kontra. Beude, baina bere kosmobizioa ez da kosmobizio ireki, zabal eta demokratiko bat. Da, gaztelaren kosmobizio itxi hori, hau da, inkisizioa sortu zuen kosmobizio bera. Eta horrek kontra borrokatu behar dugu. Baluke Espainiako aginteriek Kanadako jarreraz ikastea? Balukete Eskoziako jarreraz ikastea? Ez dute ikasi. Arazo, Katalunian dagoen arazoa, moduko arazoa, munduan demokrazia aurreatuetan elkarrizketaren bideatzen dira eta herritarrak bozkauntzi batean botoa emanez erabakitzen dira. Eta hori da hain zuzen ere Espainian dagoen arazoa. Ez dutela horretara iritsi nahi inondik inora. Sagrada unidad de la patria. España una grande libre. Hori da, buruan ez dute besterik. Izan ezkerreko, izan eskuineko. Eta hori egun hauetan ikusi dugu. Mozio hau dator, nolabait, aitortza egitea, errekonozimendu egitea, eta pozez adieraztea Kataluniako herritarrek hartu duten erabakia. Eta alde batetik, beste alde batetik, salatzea, oraintxe arte aipatu ditugun jarrera atzerakoi elkarrizketaren kontrako itxi horiek. Espero ezagun, Kataluniako gaztazka modu adostu, demokratiko, batean konpondu ahal izatea. Baina ez dakit, itxurak ez du momentuz olakorik. Kataluniako presidenta eta bere gobernuaren zati bat, exilion daukagu Belgikan, konpainzen garaian bezala. Eta konpainze bezala bukatuko zuela zan zuen PPko agintari batek, goi agintari batek. Espero ez dagoen Puigdemont horrela ez bukatzea. Eta abenduaren 21-eko hauteskunde horietan Kataluniako alderdiek erabakiko dute parte hartu duten, ala ez duten hartzen, eta zer egiten duten, eta gerok hori errespetatzea besterik ez daukagu. Baina, seguru nago, hauteskunde horietan ere, orain arte erakutsitako erakutsiko dela, eta hemendik bilaetera orain gauden egoera berean egon gaitezkeela. Hori izango da, 155. artikuloen aplikazioa ondorio bakarra. Eta gaso, hor Espainian batzuk esaten ari diren bezala, abenduaren 21 izan liteke Kataluniako benetako autodeterminazio referenduma. Behin bitartean, errespetu osoa, laguntza osoa, babes osoa Kataluniako herriari, eta Kataluniako erakundeek egiten ari den borroka demokratiko baketzu eta ereduzkoari. Guk erabat bat egiten dugu Iñakik egin duen adierazpen horrekin, ez?
bai azpimarratu eta irmoki gaitzesi Konstituzioaren 155. Artikuluaren aplikazioa, ez? Eta gainera, mingarriena da aplikazio hori demokrazio eta askatasunaren izenean egiten dutela esatea, ez da? Uste dugu barkatu Kataluniako herriaren interbentzio antidemokratiko bat dela, Espainiako Estatuaren aldetik. Uste demostratu duten gauza bakarra dela Espainiako autonomien estatua gezurra hundioa dela, hori egia balitz litziateke mutur horretaraino iritsiko. Guk bakarrik esan errespetatuko degula, bainakiko abebatzen dugun bezala, erabateko errespetua diogula Kataluniako herritarrak erabakitzen dioten horri, oinarrian erabakitzearen eskubideen alde egon geralako beti historikoki nola ez, eta Euskal Herriak eta Kataluniak bide paraleloak dauzkala dituztela esan genezake, ezberdinak, ez da gertutik ere, baina bai paraleloak ez, eta beti alkarren aldamenean egon gerala horrelako aldarraikapenak egiterako garaien. Beraz, erabat ados. Beraz, bozkatu egingo deu, alde daudenak, kontra. Hemezortzigarrengo puntua, galde erreguak. Bai, atxalden. Nakarkin garaik bat, guain dela urriaren 25 izan genuen ezoiko batzorde bat kultura eta festatakoa, eta horren ingurun galdetzea. Pixkate kontestuan jartzeko gehientxuna jakingo du, baina beste batzuk ez. Izan zen gai bat, delta karrozak eta biltzeko delta pabiloia erabiltzezena, udara parten su hartu zuen, eta alokatu zian Usabalen bi pabilloi txiki, eta guain haikutzi eta deltan aluzatzen nahi danez, pabilloi handi bat alokatu dezue. Eta, bitarten sartuko litzek ere bai jugada honetan, zera de bai, feriala. Eta nire galdera pixkat izan zen, ze plangintza zeon, ez? Azkenen, guain diru kontuk aipatuko etxeo de bai, zergatik, nire pixkat harritu nintzen diru handi xamarra da, pabilloi handi horrena bez eta guzti 80.000 euro pasatzetun, nahiz da gaur hemen kreditu aldaketa zitzekien 17.000 eurotaz zitzekez, urte osoko alokairua 80.000 euro pasada bez eta guzti. Leheno deltakoa 18.000 euro zian, eta igoera handia da, eta orduan ferialaren erabilera nolako izango zan da galdetuz, eta azkenen bi zinegotzi zeuden, batek esan zian, Begoñak esan zian, momentuz inungo plangintzak etzola. Eta pixkat, nire ardura da, esatea, deltak su hartu du Azkar eta Presaka batzo zein behar da, bi pabilloi txiki alokatzeia, baina guain ja sartzea hola pabilloi, 2000 metroko pabilloi baten, diru kostu altu batekin, eta ferialekun gainez galderatako bat izan zen, ferialekua erabiliko zen, karrozak egiteko aurten da. Momentuz ez, baina ikusiko da sobre la marcha, eta plangintza bat behar da, holako diruko purutan eta sartzean, nire ustez. Erantzutea bakuzuen. Egia da, horre kolpatu dirala gai asko, baina, bakizute ferialekuan hainbat obra egin zirala, ferialekua teilatuan eta, garai batian, San Estebanen plangintza barruan, beste plan bat bazeon, ferialekua desagertzezan, orain dagoen bezala, eta beste erabateko proposamen bat bazeon, hori krisi garaian ondoren eroritzen da, gero beste planteamentu batzuk egiten hasten dira, eta hori garbi ikusten da ferialekua dagoen bezala geratzen dela, ez? Orduan guk baloratzen dugu, ferialekua gelditu behar balima da, nola baiteko mantenu lan batzuk egin behar direla, hor konpontzen da teilatua eta bar, eta eraikina konpontzen danean, erabilera handiago bat emateko eskaera sortzen hasten da, ezta? Leheno bazun erabilera bat, eta orain badu beste bat. Modu guztietara urte asko dira, eta nik uste
orain arte ez zaiola heldu, badaukagu karrozakin, badauka udaletxe honek karrozakin asignatura bat pendientea, ezta? Ez da oso logikoa eukitzea ferialeku bat nun aktibidade asko egin daitezkeen urte osoan karrozaz beteta, gero eta partaidetza handiagoa da inauterietan, eta inolako planifikaziorik gabe jun gordetzen gauzak ala nola, ez? Bueno, deltan sutea gertatzen danen ondoren, nolabaiteko egiten duguna da, gaia mai gainean jarri eta nolabaiteko soluzio bat, behin betiko soluzio bat planteatzen hasi, ze hori beharrezkoa da, hori ukaezina da. Orduan sortzen da aukera hau, ezta? Pabelloi bakar baten sartzea karroza guztiak eta ferialekua horrela, gehiago erabiliai ahal izateko aukera gehiago eukitzea, ezta? Eta tarte hortan badaude beste hainbat eskaera, bai kultura aldetik, bai kirol aldetik ferialekua erabiltzeko. Eta eskaera guztiei aukera ematen saiatzen da. Plangintza egiten da bai kulturan, baina baita ere kiroletan. Horregatik agian ez dakit erantzuna modu hortan emantzi zuen, baina kiroletan ere badago plangintza bat, badago erabilaren arabera eta egokitasunaren arabera eta eskatzen den jardueraren arabera emateko, ezta? Orduan kontua da, batetik saiatu behar gehala karrozan gaiai behin betikoz erantzun bat ematen, horretarako Nuria ari da bilerak egiten karrozatako jendiarekin, proposamen bat egin beharko dugu, hori batzordean ere hitz egingo dezute eta aztertuko dezute, alde batetik gordailua ze eratara funtzionatu behar duen, zerta konprometitzen den udala, zerta karrozatako jendea, nola ze karroza modukoak ateratzen dira, zenek dauka gutxieneko segurtasun bat eta zenek ez, nola, gai asko orain arte, heldu etzaizkion gai asko, seguraski horren izango da garaia heltzeko eta hortaz hitz egiteko ez. Eta horrek ze ematen dio aukera, ferialekuak askoz ere erabilera handiagoa izateko ez. Badaude erabilera batzuk urtekoak diranak, ezinbestekoak diranak, bi urtero nazioarteko abesbatza lehiaketan bazkaria izaten danea, aurten izango da, igandean izango deguan, hortarako ferialeku osoa behar da, frisioi txapelketa, ferialekua ez dugu inoiz aztu behar, bere astapenean ganaduantzako zala, ez? Eta hori ahaztea izango litzake akatsa handi bat, hori, orduan badia ezinbestekoak dian aktibidade batzuk mantentzen dienak, eta gero daude hainbat eskaera bai kirolei aldetik eta bai kultura aldetik nolabaiteko salida ematen diola holako espazio batek, ez? Eta hori da gutxi gora bera, pixka bat albideratuko duna karrozana beste pabelloi bakar batian eraman da ez. Ez, olatz, guain hurrena ferialetaz hemen feriala oborra gu ez ginen ados. Zergatikan, eskatze genuen plangintza bat egotea, zimertzan feriala, netzan inungo plangintzakin, eta obrari intzan, momentun teilatua zauken itutek zeuden eta konpondu behartzan eta seguridade arazo batzuk zeuden eta gure proposamena izan zen itea, plangintza bat eta geobra bat itea, naiz da urte baten ez itea, altzea diru kontu gatik guazen plangintza bat itea, hemen diken urte batzutara begira. Eta, azkenen etzanik. Eta karroza nahi hueltatuta, nik ados nahu, azkenen deltak su hartu dut, handiken karrozak eta behartzian, bi pabelloi txiki, baina ez dakit, baina iruditzen zait, beste pabelloi handi hau, baziola berguan diken hilabete batzuk etxoitea, zergatik guain, bi pabelloi txiki hoitan utzita karrozak gehi, hemen zeudenak kaleatea eta abendun, hilabete bat egongo litzake karroza kanpon, txukun jarrita parkinen iskin baten, egongo litzezke, eta gero, inauterik pasa eta martxo arte, ez da liberatzen berri ze, feriala erabili karrozak eta itxeko, eta usabaleko bi pabelloi txikik, eta martxon ja badilta igual konponduta dau, eta beste modu batea, eta bitarten plangintza bat inez, igual bazion ikia beste modu batea. Zeratik, zenbakik dia bastante oso aldakorra dira, horregatik esaten unik. Ondo, begira, baloratu dira aukera guztiak, nanak. Deltarekin gertatzen dena da, aseguru etxearekin arazo bat daukala, orduan ez dakigu zenbat iraungo duen bere konponketak. Ezin daiteke esan iraungo dunik 2 hilabete, urtebete edo 2, ez dakigu. Berez, 2 hilabeteko kontua zen, eta oraindik ez dira hasi.
hasi gabe daude. Orduan beste aukera bat baloratu behar da. Pabelloi berri honetan aukera izango dute lanean egoteko. Beraz, oraindikan, azaroak batetikan, inauteriak pasa bitartean ferialekua erabilgarri izango da, orain arte egoneztana, kenduta, frisio txapelketa egiten danean, eta baita nazioarteko abes batzan bazkaria egiten da. Hori baita ere kontutan izan da, daudela eskaerak egun horietan ezinbestean ferialekua erabiltzeko. Da herrian dauden eskaerai erantzun bat imateko. Gero, zesan dezu, plangintzarena, plangintza, ferialekuan erabilaren plangintza ezin da egin karrozaz beteta dagoenean urte erdia. Lehenengo karrozan gaiari irtera ematen bartzaio. Eta gero daukagu baita ere azterketa abian, udal zerbitzuak ematen diren eraikinetako azterketa hori. Eta hor, azterketa hortan sartuta dago baita ere ferialekua. Beraz, horrek ere bere emaitzak emango ditu. Ez, ni plangintza esatetaren karrozaz beteta daunen plangintza bat badauiteik eragilekin hitzein da. Osea, ez baldin baduzko beharrak, igual dio karrozaz beteta egotea o lurretaz egotea. Baldin baukeu zer sartu eta zer erabilera, bilatzen zaio karrozei irten bide bat. Horrek plangintzakin hori esan nahi. Jarraituko dezute kultur batzordean agian hitzaiten, bestela gehiegi luzatuko gara beste bat. Nik beste kontu batengatik handa, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak kritikatzen dugu autobus zerbitzuan guri jakina zigabe erabaki hartzen ditulako eta zuek egiten zuen gurekin berdina gai honetan zehazki. Hau da, batzorrera ematen zuela, erabakituko zuenen 80.000 euro sartuko dituzuela pabi baten alokairuan. Baina nire interbentzioa beste batengatik handa orduan ez duke honen gainean erantzuna nahi, zegoain bai nahiko nuke kultur batzordean erabakiak hartu horretikan eztabaidatzea beste eragileekin, zegu ere, eskubidea daukagu behintzat gure iritzia mahai gainean jartzeko erabaki hartu horretik. Hitza eskatu dut, elkartasuna erakutsi nahi dietelako edo eskaini nahi diegulako eskualde honetako 2 pertsonei bereziki, baina Euskal Herriko 58 lagunei. Kataluniako zurrunbilo guzti honetan geundela eta gaudela, Isilean pasadan beste makroepaiketa baten berri eman zaigu, jende asko ez gara edo ez da konturatu ere, baina 58 laguni fiskaltzak 602 urteko espetxe zigorra eskatzen die Euskal Presoen eskubideen alde lan publikoa egiteagatikan. Astakeri galanta, zuk horren beste aldarrikatzen dezun demokrazia edo demogaltzia honetan, astakari galanta eta gure eskualdeko 2 lagun daude 14 eta 15 urte espetxean pasatzeko aukera dituztenak. Beraien lana presoen eskubideen alde lan publikoa egite izan da, eta horregatik gure elkartasun guztia Jesus Mari Aldunberri helduaiengoari, Kuduri, eta Jon Mindegiega Ibartarreri Minderi, beraiekin gaudela esan, hau beste makroepaiketa, iraganeko makroepaiketa horiekin gaur egun oraindik jarraitzen dela salatu, eta Isirian eta azpitikan pasadaen notizia hori mahai gainean jarri pertsona hauek espetxeatzeko zigorrak bete ditzazketelako eta lekuik inoiz izan ez zuten makroepaiketa hauek gaur are gutxiago. Bai, ez ni nire aldetik baita ere aipatu gertaera eta erantzunkizuna eskatzen denean nolabaiteko proportzionaltasun bat bete behar dela, ez? Hori askotan aipatu izan dugu baita ere plenoareta honetan. Terrorismotzat jotzeak hainbat kalean gertatzen den gertakari guztiak ez da egokia, kontundentzi berdinarekin baita ere esan indarkeri mota guztiak gaitzesten ditugula, demokrazia oinarri hartuta, eskubide zibil eta politiko guztiak aldarrikatu behar dira, baina erokerioa dela, ez terrorismotzat jotzea gertakari guztiak, ez? Beraz, proportzionaltasun horren eskaera egitea. Besteik? Amaitzeko bakarrik asteburu hau izan da Tolosan izugarria, nik luzatu nahi nuke eskerrak eman herritar guztirin zeinek parte hartu duten hainbat eta hainbat ekitalditan, ez, Tolosa goxuan
Tolosa kantarik antolatutakoa izugarria izan da, zorionak ematea Giro kaleari, nola ez, Beraioko bizilagunei antolatu zuten azoka arrakastatxu horrengatik, Olarraingo festetan egindako ekitaldi guztiengatik, osea, danai eskerrak ematea, gogoraztea, ja nazioarteko asbesatza lehiaketa atean dugula, aurkezten diran eta aurten datozen abes batzak Luis Mi Espinosak esan digunez izugarrizko maila daukate, beraz animatu jende guztia Leidorrera inguratzea abes batzak entzutera. Mila esker. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.